Nor elkarrezketatuko dugu gaur, Maitane? Gure gonbidatuak, bera entrenatzaile pertsonala da, kirol psikologoa ere, berak bizi du, guk esan dugun guzti hau, eta berak esperimentatu du zer da pertsona trans batek zer bizi behar duen kirola eremu batzuetan, eta berak argi dauka, oraingoz ez dela eremu segurua. Hortan egiten du berak lan, eta gurekin da Germán Urteaga. Kaixo! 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 Arratsaldeon, Germán, ongi etorri. Bueno, Germán, zu txikitatik kirolaria, zein izan da zure esperientzia, kirolan trans bezala? Ni txikitatikan, nik nire burua beti oroitzen dut kirolian, bereziki txikitan futbola, nik uste baloiaken jaio nintzala, amak beti esan zait, eta txikitatik beti kirol ezberdinak ditut, izan futbola, izan arte martzialak bai, maiten isa, orduan, txerrendolaritzan ere bai, naiz da, talde batian ez, baina, orduan, beti izan du naiz kirol munduan, eta gero bai gala txikitan inungo arazorik genuen eduki, baina gorputza aldatzen hasi zitzaiten, bolada hortan, nik enun ulertzen ze pasatze zitzaian, baino enintzan hain eroso sentitzen. Orduan jarraitzen kirola egiten, maiten isa eta futbola utzin behar izan, 11 urtekin lesio potente bat eukinulako, eta esan ziatelako azu zaitez futbolaz, eta nik uste pixkatu hain atzera begira dena nahastu zitzaiala. Alde batetik futbola utzi beharra ordu arte, dena zala niretzako, gorputza aldatzen hastia, baita ere emakumea gustatzen zitzaizkiala kontuatu nintzen justu epoka igualian, orduan ikustet izan zala danan nasketa bat, eta gogorra izan zan. Eta gero 15 urterekin berriz futbolean hasi izanun, ze hasieran esan ziaten futbola ezingo nula sekula egin, eta gero zorionez 4 urte geroago errekuperatu nintzen, eta 15 urtekin hasi nintzen berriz, eta gero berriz lesionatu nintzen, beste lesio bat eukinun, baina behintzat arantzak entzeko balio izan zian, jarraitzen nun arte martzialekin, eta gero futbola uste erabakin nun 17 urterekin edo, eta maiten isean hasi nintzen, baina mistoa zan, nola hain gutxi geunden Gipuzkoa mailan, mistoa zan, da gaina adin guztietakoak, 10 urteko batek 40 urteko baten aurka jokatzezun. Jarnasketa politia. Dana zan, anitza zan zentzu guztitan, eta hor ibili nintzala, eta gero maiten isian nenbilela, pare bat urte doingo nitun, eta gero futboleko entrenatzaile titulatean nun, eta entrenatzaile bezala sartu nintzen, baina federaztu moduan edo kirola utzi inun, eta gero hasi nintzen transizioakin, eta igual ez darez kasualidadea, ez? Neorten izateak. Bai, utzi zana, eta gero transizioakin hasi zana. Eta ibilbide guzti horretan, ze zailtasunekin alkartu zinen zu, eta, orokorrean ere, ez, kirolari trans batek ze zailtasun ditu? Bai, karo, nire kasu personalian, kontua da, nerabe zaro guzti hortan, da txikitatikan, 21 urte arte, erabat ezkutatua edukinula gizona nintzala, ez nun ikusire nahi, 15 urtekin nire burua iraldetu arren, 3 urtekin esan arren mutia nintzala, kriston bildurra ematezian, orduan hori nik nire burua ire nega egiten nion, ez? Orduan, ni ez neon orokorrian eroso, eta nire gorputzakin, eta orduan hori kirolian ere, horrek eragitezian, baina, klaro, ez da, nik esan nula bida gizon transa naiz, eta, oain kirolian 0, 1, ez nola zuzenian izkutatuta, eta oain dikan kontziente eneuken, hori dana nola bait izkutuan juntzan gero bai transizioin da gero, fitness munduan hasi nintzala, de hecho transizioan arira eta mastektomiara prestatzeko hasi nintzen muskulazio munduan, eta erabat maitemindu nintzen fitnessakin, eta gero erabakin nun hortan espezializatzea, goi maila inun, beste zertifikatuak atean itun, eta nik beti esaten dut fitnessak niri salbatu indiala. Bai, ze nik hor oso gaizki pasatu nun, horreuntzan bola bat oso gogorra, eta azkenean nire momentuko motivazioa zan egunero entrenatzea
jutia, gaina Donostira etortzen nintzen Beasaindik, astean 4 aldiz, suerte eukinu, entrenatzaile on bat topatu nula, ze hori da bestea, transpersonontzako azkenean zaila izaten da seguru sentituko gean ingurune bat topatzen, garai hartan nik oraindik mastektomia ingabe neukeen, orduan nik garbinekan gimnasio batera enintzala, jungo ze nintzan eroso sentitzen, eta gaina hemen 2 gauza hasten dira, 2 gauza sartzen dira, eta asko gustatu zaizuk nola azaldu dezun genero disforiaren kontua. Alde batetik dago gizartearen presioa eta transfobia eta hori dena, baina beste alde batetik dago guk gure gorputzarekin da. Norbera daukan erlazio hori. Eta ongo dira pertsona transak disforiarik bat ez dutenak, beste batzuk gutxiago daukatenak, beste batzuk gehiago eta beste batzuk izugarri. Nik nire kasuan nire disforia maila oso altua da, bai, oso altua eta oso gorra da, disforia ukitza oso gorra da. Bai, hor zer sentitzen dezu? Eske ezin da azaldu. Ezin da azaldu. Da, egonezin bat gaizki zaude, zure buru osasunean eragiten du, askotan gaizki zaude eta ez dakizu zergatik dan, eta gero konturatzezea dana horrekin lotua daola, eta eskerrak nire psikologoa gizon transa da, eta ari esker, gauza... Ulertaraztizizula nundik zan, ez? Bai, gauza asko esatezuna, eskezak izean pasatzen nire buruan, eta berekin harakatzen hasi, eta dana igualea dejo, dana disforiara doa, eta eske burua rematatzizu, disforiak. Bai, hori azkenen burruka bada zure barnean ematen dana, ez? Adibidez, burruka horretan jende askok bere transizioa uzten du, ez? Kirolari trans batek esan nahi dut, hor ze kasuistikak, zer ematen da? Bai, hor kirolaren munduan orain pixkatai da aldatzen, baina orain dela gutxi arte kirolari trans eliteko kirolariek egiten zutena zan, 2 gauza. Edo euren kirol ibilbidea bukatu arte itxaron transizioa hasteko, horrek suposatzen duen guztiarekin, edo bestela euren kirol ibilbidea eten transizioarekin hasi ahal izateko. Hau da, edo sakrifikatzen zuten euren kirol ibilbidea edo euren bizitza, zuzenean eurak ziana. Eta orain dela gutxi arte hola izan da, oraindik ere nik uste kasu askotan hola dela, baina egia da, hainbentzat kasu bakan batzuk ere ikusten ditugula, baina kasu bakan horietan ere ikusi behar da zenbateko transfobia bizi duten bereziki, zu komentatu dezun bezala lehen, emakume transek. Osea, emakume transei egite zaien jazarpena. Zein da, German, zein da? Pixka batola konkretuki esan dezakezu, ze sufri dezaken? Emakume trans batek, azkenian nik ez dut imaginature nahi, ze nik beti esaten dut, transizioa oso zaila baldin bada, imaginatu zer dan, zuri esatia, eske azkenean emakume transi esate zaiena da, ez diala emakumeak. Eske, karo, eta ni norbaitek esango balite, naizela gizona, eske ez dut pentsaturei nahi, ez dut pentsaturei nahi. Eta emakume transei zuzenean hori esate zaie. Askotan igual hitz egiten danean, hau gertatu izan du zait. Kirolaren inguruan hizketan edo, eta kirolian emakumeak defenditu behar dira, noski emakumeak defenditu behar dira, emakume guztiak defenditu behar dira. Eske hori esaten dunak, kasu batzutan esan nahi duna da, emakume zisak defenditu behar dira. Klaro emakumeak defenditu behar dira, baina zuk emakume esaten dezunean ze esan nahi dezu, ez? Osea, hain zuzen... Definizio daukazuk hor. Claro, eta horiek dira terfak. Terfak dira ustezko feministak trans emakumeak esate dutenak ez diala. Emakumeak niretzako ez diala ez feminista, ez ezer, baina... Bi aldiz jazarpena esango gandukenez, bere prozesuaren propio bizi dezaken guztia, gehi gainetikanez emakume izateagatik. Eta hori dena gainea, kontuan eukita emakume transak behartuta daudela bai edo bai, konpetitzeko urtebete hormonetan egotera. Behartuta daude. Eta hori oso kontu importantia da, ze persona trans batzuk hormonak behar ditugu disforiaren ondorioz, baina badaude beste persona trans batzuk ez dituztenak behar. Orduan,
beharreztun bati hormonak ematea, oso jebila da, behardun bati ez ematea bezala. Bai, bere prozesu propioaren aurka, ez? Ez doa naturalki prozesu hori behartu egiten dizute, prozesu edo transizio hori edo modu batera izaten. Eta zu, German, orain laguntzen dezu, ez? Internatzaile pertsonal bezala, kirol psikologo bezala, nola laguntzen dezuzuk? Pertsona batzuk bizi dezun prozesu guzti honetan, beraiei orain. Bai, nik uste askotan laguntzeko modu hoena izaten dela zuk pasatu baldin badezu, eta zuk egin baldin badezu bide hori, azkenian beste inork baino hobeto ulertuko dezulako, ni azkenian, entrenatze personal bezala formatu nintzen, edo erabaki nun hortik jutia, hori, kriston beharra ikusi nulako, azkenian hori espazio segururik zoritxarrez ez ahalako askotan eoten, azkenen, aurretik hasi naizena kontatzen, ez? Gimnasiora jutia adibidez niretzat oso gorrazan eta garbi neuken enitzala jungo, azkenian ez nulako inork nik ikusterik nahi bularrekin esango dugu, orduan entrenatzaile batena jun behar nun, baina seguru sentitu behar nun, eta gizon trans askok mastektomien aurretik bainderra erabiltzen dugu, da faja kompresora bat. Eta nik hori ibiltzen nun, eta hori gabe ikusten ninduen persona bakarra nire entrenatzailea zan, eta alare zaila zan niretzat, eta beha nirekin oso ondo, eta baino alare niretzako zaila zan, disforiaren ondorioz, hola eotia. Eta, hor gauza asko sartzen dira, hilerokoan asuntua, nik hilerokoaken kriston disforian eken, ze nik mastektomien aurretikoa nik eneon hormonetan. Horren, hilerokoan asuntua, gauza horiek nola gestionatu, nola galdetu, entrenatzaile batek jakin barra dauke, hilerokoan ez jaiste zaizu, horren, holako gauza asko gero ze ariketa, azkenian hormonatzen den gizon trans baten gorputza edo hormonatzez den gizon trans baten gorputza desberdina da, gizon cis baten gorputza hormonatzez den gizon trans baten gorputza desberdina da. Orduan, hori dana ere jakin behar da, eta generalian gaur egungo entrenatzaileak ez daude hortan prestatuta, orduan, pixka bat, zentzu hortan edo, iruditu zitzaiten, beharra zeola, eta baita ere, persona transak eta persona ez bitarrentzat ere bai, ze adidez mastektomia, pertsona ez bitar desente daude baita ere, mastektomia egiten dutenak, hori da, eta gero baita ere, izaten da, ez, normalian, adidez, gizon transun kasuan, nahi izaten duguna izaten da, gorputzaren forma maskulinizatu, daude zenbait, puntu gure gorputzian, kirolaren bidez. Egin daitekena, lortu daitekena, ez? Lortu daitekena. Eta kirol psikologoa zea, ez? Zergatik, ez? Zerk multzatu zizun zuri? Nik karrera inaurretik urte desente hon nintzen edo psikologia edo medikuntza. Bitako bat ikastekotan, azkenian gero jagarbi ikusi nun psikologia, egin nahi nula. Eta psikologia karrera hasi eta hilabetera oso garbi neukan kirol psikologia egin nahi nula. Beti ibili naiz kirolian, kirola beti izan da nire bizitzaren parte, eta nolabait esango dugu abandonatuta edo neukanen mina ematezian. Osea, nahi kirolian ez ibiltziak mina ematezian, eta, 11 urtetako lesio hortan, oso gaizki pasatu nula, garai hartan kirol psikologoak, nik bintzat entzun ere ez, eta atzera behira jarrita, nik beti pentsatu izan dut, garai hartan kirol psikologo bat eduki izan banu, dena askoz hobeto eramango nula eta izugarri lagunduko ziala pentsatzetela. Orduan, hori izan zen arrazoia, 11 urtekin eukinun lesioan ariran, ikusten. 11 urtetako ume hori ikusita, ez? Horrelako umei lagundalizateko, ez? Zuk ze gomendio, edo zer esango zen duken hemendikan etxean entzuten ari denari, egoera pixkatu betu edo... Nik hor netzako supergarrantzitsua da, klub desberdinek, klub desberdinetako presidentiak, kirol kudeatzaileak, entrenatzaileak, formatzia gai hontan, transexualitatearen gaian formatzia, ze azkenian asko egiten dutena da, kasu bat iriste zaienean orduan etortzeia, ezin dezakegu nola joka dezakegu, baino ez, ezin dezu etorri azken momentuan, ez, hor plangintzak zabalagoa izan behar du, eta goitik hasi behar da, eta horren barrauke plan bat ezarrita hon barra da hor, eta
nik formakuntza funtsezkotzat jotzen dut, azkenean gero entrenatzaile horiek dira aurrekin egon behar dianak, ez? Orduan hori jakitea nola kudeatu behar dan, berez, ez dela beste munduko ezer, baino ez jakintasunak mina Hori handia. da, baina gauza batzuk bai jakin beharra Bai, ditugula. ez jakintasunak mina handia egiten du, eta hor oso ondo jakin behar da, gauza batzuk daude jakin behar dianak. Bai edo bai, aur batek esate baldin bago mutila naiz, mutila takitxo, eta jolastu behar du, behak nahi duen taldean, ez da, kasu honetan, mutilen taldean, izango litzaikena. Eta olako gauzak eta gero aldagelak, segun behan non sentitzen den erosogo, ze hori ere da, kontua. Boskora pilo gehiagotako. Bost da, 10 da, bai. Eta, baina bai, formakuntza ezinbestekoa. Ezinbestekoa. Eskerrik asko. Zuei, zuri. Zenbat mezu eder, ez? Eta beharrezkok, gu ere gehiago jakiteko, zuek, Germani, orain?